Naiziko gauza, Manu, non duzu mapa? Nik ez dut mapa. Bai, badakit noa zoa zen, atzo furgonetan geratu omen zen. Geratu omen zen mapa. Hori da atzoko kapitainak esan hauena. Osa, lekuk bilatzeko, Euskal Herritik muitzeko, arrazoia erabateko informazioa, Betaran, eta lehen egunean argi utzi nien, eta ozen, eta guzti hori ikusiko da, ze grabatu egin zen, baina, bueno, atzo arduratzuenak, zu bazara kapitaina, bai, atzo nintzen kapitaina. Atzo, niregatik izan balitz, seguru egon etzelagatuko baino. Hangeratu zen, atera zenean, eta punto, jazta? Ez, jazta ez, mapari gabe, lekuak bilatzeko, berandu iritsiko zarete, azken etapan, honek izan zuen denbora, bere aurrak, bere ama, denak agurtzeko, beti aurretik. Beragatik. Betaran, azken, mapa funtsezkoa da, oza, badire gauzak, ezin direna galdu, ez dakiz zertan jokatzen ari zareten. Behin, janari eman, orain, mapa eman. Markatu, guk janaririk ez genion eman, eta egingo ez duguna, da zakarretara gaur egun janaria bota, jan daiteken janaria. Guk jan genuen, ahal genuen guztia, eta berak probetxo ateratzen baldin badiote, jan dezatela. Baina ni gaur eguneko egoeran, ez dut kamararen aurrean janaririk botako. Ematen aldela janari ere, baina ez utzi, aurkariari. Arrazoia duk, zen nahi duke eitea. Hankasatzelarria da. Gu erratik ez, segi izatela, holako gozetan, karaben utzi biloren hau, generalin, dugu espezio bat, igual uste duzu urgutini bat, edo, bino, mapa ziur, ez ez. Gaur ere, zuek garaile. Leheno iritsi zarete eta horri esker, Inaxio Pererena lagun. Maparekin ez du inolako ikustekorik izan, ze argi genuen nora etorri behar ginen. Bueno, igual gaur, bihar, dudarik gabe, jode, dudarik gabe. Eta madarikatzen gaude, eta amorratuak gaude, hori gertatu delako. Aleginduko gara, nonbait edo nola, zerbait lortzen, ez datzula dudik izan. Bueno, utziko dugu maparen kontua, zuei dago gizuet,